Ni nahiko nizeskeriak. Bi egiten badizu, beste batzuk igual gelditzen diaz. Eta bakoitza jarriko dezue zure izena, bakoitzan. Nik horia. Zer, nahi dezuena. Estela Itxaron. Bi hartu. Eta gero zuek izena jarriko dezue, bale? Ai, Ander Garmendia bendiola. Oso, ondo, orain bai Ander. Venga, hartu. Hau tete, hau, hemen utziko dugu, pizkada gutxio. Kendu, hartea hortikan, ez da sartuko. Oso, ondo. Oso, ondo, pizkada gehiago. Sartu beste pizkada gehiago, Ander. Eta sorrela. Kendu pizka bat. Hora! Ama behitu. Ez gehiago, maitea. Hora! A ber, aztin dugu gozaitu zerretik, jarriztia txukuna. Ja. Ez que nahi ero egiten. Bai, baina ez gora ilurra bota behar dugu berriro, eh? Zer nahi dezu, perresila edo espinaka. Poliki, poliki, baina landara ez dezu eta patu behar, eh? A ber, eta zu, a ber. Ez zindezu balagunduko izut, etorri honean. Hola! Bestela, orai lagunduko izun baina. Beste pizka bat, bota iozu. Lur orain, kontuz kontuz, albotikan. Ia esta, bale. Ia zindez! Zindeztu, botiakik. Ja. Ipiniko dizuete menura eta holan. Artu. Dena bota behar da. Ez. Bai. Ez, ibai ez!